Unibertsoa. Hau da gure unibertsoa. Zenbat planeta, denak eguzki erraldoiaren inguruan. Ederra. Bitxia. Harrigarria. Unibertsoan eguzki sistema daukagu. Bertan asteroideak, nanoplanetak, eta planetak, noski, izarrak eta konstelazioak, galaxiak. Eta hori dena jakiteko esplorazio lan izugarria egin behar. Galaxiak milaka edo milioika izarren multzoa dira. Eguzki sistema esnebidean dago. Esnebideak kiribil forma du, baina forma batzuk ere badaude. Kiribil formakoa, gurea, eliptikoa eta irregularra. Ikusten duzu, hor dago gure galaxia. Begira, esnebideko zati txiki bat besterik ez da. Unibertsoa oso handia da, galaxia asko daude. Gurea horietako bat da, esnebidea. Galaxia honetan eguzki sistema dago, eta hor dago gure planeta, Lurra. Eguzki sistema, eguzkiak eta haren inguruan birakari diren planetek osatzen dute. Ba aldakizu zeintzuk diren? Planetak esfera formako astro handiak dira. Eguzkiaren inguruan biraka ari dira. Orbita izeneko ibilbide zirkularra egiten dute. Eta bi multzotan banatzen dira, barneko planetak eta kanpoko planetak. Hor dituzu denak. Zenbat daude? Eguzkitik gertuen daudenak dira barneko planetak. Gainazan harritxua dute. Merkurio, Artizarra, Lurra eta Marte dira. Aldiz kanpoko planetak eguzkitik urrunago daude. Handiagoa dira eta gas izaera dute. Gasezkoak dira. Jupiter, Saturno, Urano eta Neptuno. Eta eguzkia izar handi bada. Orain dela 4.650 milioi urte sortu zen. Eguzki sistemaren erdian dago, eta planeta guztiak bere inguruan biratzen dira. Energia eta argia ematen dizkigu bizitzeko. Merkurio, ikuste? Lehen planeta da. Eguzkitik oso hurbil dago, beraz oso beroa da. Eta gainera txikiena da. Gainazalean krater asko ditu. Hurrengoa, Artizarra da, bigarren planeta. Sumendi asko daude eta bero handia egiten du bertan ere. Distiratsuena da, horregatik lurretik ikusten da, eta izarra dirudi. Eta gure planeta, Lurra, hirugarrena da. Bizitza dauka, badakigu ez da. Planeta urdina ere deitzen zaio. Ikusten? Hor itsaso eta ozeano pila daudelako, ur mordoa dagoelako. Eta Marte, laugarren planeta da. Planeta gorria ere deitzen zaio. Eta hemen ez du ezesteko berorik egiten. Hotza egiten du. Hotza handia. Eguzki sistemako sumendi altuena aurki dezakegu Marte. Olimpo mendia. Jupiter, 5. planeta da. Handiena. Eta oso azkar biratzen da. Egun batek 9 ordu irauten ditu. Horrek esan nahi du, egun batean 9 ordutan bira guztia ematen duela planetak. Gasez osatuta dago, gas kantitate handiz. Eta bere inguruan, ilargi asko daude biraka. Ikusten duzuen mantxa gorri hori, ekaitz gogorrena da. Saturno, 6. planeta da, eta 2. planeta handiena. Inguruan dituen horiek eraztunak dira. Eraztun asko ditu, harriz osatutakoak. Eta badakizue, Saturnok oso gutxi pilatzen du. Urano 7. planeta da. Gasezkoa da.
Eguzkitik urrun dago, beraz, hotzena da. Badakizu ez zenbat ilargi dituen Uranok? 27. Horizontalean biratzen da, eta 11 eraztun ditu. Neptuno, 8. planeta da, eta eguzkitik urrunena da. Azken planeta. Bere gainazalean, ekaitz gogorrak izaten dira. Hori bai, 165 urte irauten du eguzkiaren inguruan biratzeko. Lurra, esan dugun bezala gure planeta da, 3. Planeta urdina deitzen diogu ura asko dagoelako. Eta eguzkitik hurbil dagoenez, nahiko bero jasotzen du bizitza egoteko. Bai, eguzkitik argia eta beroa. Bai, ura, beharrezkoak dira bizitza egoteko gure planetan, gu bizitzeko. Lurrean, 3 osagai nagusi hauek aurki ditzakegu. Atmosfera, ura eta kontinenteak. Lurra eguzkiaren inguruan biratzen da, eta urte bat irauten du 325 egun hain justu. Horri, eguzkiaren inguruan biratze horri traslazioa deitzen zaio. Mugimendu honi esker, 4 urtaro ditugu lurrean. Badakizu ez zeintzuk diren, ezta? Udaberria, udazkena eta negua. Eta ikusi, eguzkia zehazten du zein urtarotan gauden momentu bakoitzean. Lurra bere buruaren inguruan ere biratzen da. Eta bira horrek 24 urte irauten du. Egun baten justu, eguzkia atera eta eguzkirik gabe gaudenean gaua izaten da. Berriro ere eguzkia atera arte, eguzkia ikusi arte. Mugimendu honi esker gertatzen da, esan dudan bezala, gaua eta eguna, argia eta iluna. Eta zer ikusten dugu gauetan? Leioti begiratuta, lainotuta ez dagoenean. Askotan ilargia, baldakizu zer den ilargia. Lurrak duen satelite natural bat da. Ilargia lurraren eta bere buruaren inguruan biratzen da. Eta beti ez dugu berdin ikusten, ez da? Desberdin ikuste horri faseak deitzen diogu. Hilberri deitzen diogu ilargia ikusten ez denean. Hilgora, D forma daukanean. Hilbete, borobil forma duenean, ilargi bete-betea eta argia handia ematen digu, ezta? Eta hilbeherak C forma dauka. Gure galaxian aurki ditzakegu baita planeta nanoak. Eguzkiaren inguruan biraka ari dira hauek ere, baina oso txikia dira. Ezagunena Pluton da. Beste gorputz batzuk ere ari dira biraka gure galaxian. Hoietako batzuk dira gorputz txikiak. Eta hoien artean asteroideak. Eguzkiaren inguruan biraka ari dira eta forma irregularreko gorputz txikiak dira. Kometak ere aurki ditzakegu, eguzkiaren inguruan biraka. Hauek astro izoztua dira, bere orbita eliptikoa da. Eguzkera hurbiltzean isats distiratsu bat egiten dute. Eta ikustea lortuzkero, oso irudi polita eskaintzen digute, begira. Noizean behin, asteroide edo kometa batek talka egiten du planetaren kontra. Gorputz txiki batzuk atmosferara iristean, izarrusoak sortzen dira. Hau poza hauek ikustean. Beste batzuk aldiz, erregabe iristen dira. Horiek dira meteorikoak. Izarrak ere baditugu, izarrak. Gas esfera ikaragarriak dira. Energia handia sortzen da. Hainbat propietate dituzte, hainbat ezaugarri. Adibidez, kolorea. Ze koloretakoak dira izarrak? Urdina, horia, laranja edo gorriak aurki ditzakegu. Eta izar batek energia kantitate handia botatzen du. Baita distira ere, baina denak dira desberdinak. Begira, zerura begiratu ezkero,
izar mota desberdinak aurki ditzakegu. Eta teleskopio batekin eginez gero, desberdintasunak are nabariagoak egingo zaizkigu. Begira, denak dira izarrak. Konstelazioak. Konstelazio bat izarren multzo bada. Ontziaren eskualde batean ikusten dira. Elkarrengandik hurbil. Aintzinaroan formak eta irudiak ikusten zituzten. Piscis, Artza, Taurus, Onion izena jarri zizkieten konstelazioei, bereien formak imaginatuz. Hau da, egin zuten zeruaren mapetako bat. Ikusi, zuek ikusten alduzue Artzik zeruan. Espazioa esploratzen. 1950 urte inguruan, Estatu Batuek eta Sobietar Batasunak espazioa esploratzea erabaki zuten. Lurraren inguruko orbita batean biraka ari den espazio-ontziei satelite deitzen zaie baita, baina hauek satelite artifizialak dira. Lehenengo satelite artifiziala Sobietar Batasunak jarri zuen espazioan, Sputnik lehenengoa izan zen. Sobietar astronauta bat espaziora irten eta lurra kanpotik ikusi zuen lehen pertsona izan zen, Yuri Gagarin, 1961 urtean egin zuen. Eta 1969ko uztailaren 20an, 8 urte beranduago, Neil Armstrong eta beste 2 astronauta iritsi ziren ilargira Apollo 11 izeneko espazio-ontzian. Begira, hemen duzu eskuinean Sputnik espazio-ontzia. Eta hau, Laika txakurtxoa, 1959 urtean, espaziora abiatu zen lehen izaki biziduna. Eta hau, Yuri Gagarin, 1961 urtean, espaziora joan zen kosmonauta. Hemen duzue Neil Armstrong, Apollo 11 joan zena. Ilargia konkistatzera bera jarri zuen lehenbiziko oina, ilargian 1969an, uztailaren 20an. Begira argazkia. Espaziora joan zen lehenengo turista, 2000 urtean edo joango dela pentsatzen dugu. Auskalo zein urtetan. Agian zujo izango zara, lehenengo turista hori, animatuko zinateke espaziora joaten. Auskalo!